Bizita honetako leloa benetan ederra eta aproposa da. Badu evangelioaren deitik zerbait. Baita une zehatz hau argitzeko jainkoak eskainitako hitzetik eta arnaz berritzerako gonbidapenetik ere. Agian begirada lurrean hiltzatuta bizi gara. Epe laburreko lehentasunetaz arduraturik, zailtasunetan harrapatuta, ikusten eta entzuten dugunaren ondorioz mindurik, tirabira, zatiketa eta ziurgabetasun ugarietaz nekaturik. Falta zaigunari, utz egiten digunari, mintzen gaituenari eta kezkatzen gaituenari begira bizi gara. Horrela, oharkabean, bihotza uzkurtu egiten zaigu eta bizitzak ito egiten gaitu pixkanaka. Horrexegatik, gonbidapen hori behin eta berriz, aldi eta berritasunez entzutea dagokigu.